Egunon guztioi, nire izena Jon Arruti da eta Donostian bizi den laiko bat naiz. Mezu honen helburua datorren maiatzaren 18an, larunbata, hemen Gotzaitegiko eraikinean egingo dugun topaketa baten berri ematea da. Topaketa hau larunbat horretan goizeko 10etan hasiko da eta 1:30 bukatuko da. Bertan gotzaina egongo da Don Fernando Prado eta berarekin batera Madrilgo matrimonio bat etorriko da gurekin hitz egitera. Topaketa honen lema laikoak bokazioz misiora deituak da. Eta lehen esan dizudan matrimonio honen inguruan ideia batzuk plazaratuko dizkigu. Ponentzia honen ondoren gure artean aritzeko momentu bat ere tarte bat izango dugu eta goiza bukatuko dugu lunch batekin. Iruditzen zaigu topaketa hau izan litekeela ekimen polita eta berezia. Orain dela 2 urte edo martxan jarri izan da laikoen maila deritzana eta bertan Elizbarrutian gauden parrokietako laikoen ordezkariak edo baita bestelako elkarte eta mugimenduetan dauden laikoen ordezkariak daude. Baina iruditu zaigu badala momentua beste pausu bat gehiago emateko. Eliza oraintxe bertan klabe sinodal batean dabil lanean edo nahi du eta gainera gure Elizbarrutian ere Gotzaiak orain dela aste batzuk aurkeztu zigun berrikuntza bat aurrera eramateko prozesu ireki bat. Horregatik iruditzen zaigu oso polita izan daitekeela testuinguru honetan Elizbarrutian gauden laiko guztien topaketa bat egitea, gure kezkak eta gure ametsak ere bertan nolabait partekatu eta horietaz hitz egin ahal izateko. Horregatik animatzen zaituztegu gogoz gainera animatzera, bertara etortzera eta zuen izenak eman eta bertan elkar ikustera.